Joan den martxuan Ezpeletako merkatu estalian sua ezarri zuten. Sekulan ikusi ez bezala. Argiloko landu batekin Maskak taldeak ziklikoa bere bigarren diskoa orkesten zuen milako bat pertsonaren aintzinean. Bidarrai eta itxasuko lau musikariek urratsa handia gainditu dute, rock doinuetarik elektromundura egiazko bihurgune bat hartuz. Fiteo hartu gira estiloz alatu nahi ginuela, nahiz eta Maskaken kolorea atxikiz. Gitarraren presentzia adibidez gutxiago bada, ez da lehen albuman bezain bat entzuten, teklekin lan hainitz izan da. Sinatzen gira garatzen eta ekartza berritasun pixka bat. Karratuagoak izan behar gira kontzertu denboretan. Zenta elektroa aski zorrotza da, gauzak, elementuak pixkat deskalatzen bali baituzu, fite ez du ongi sonatzen edo. Roketik pastea elektrora Euskal Herrian etzen sobera ikusia. Eta ateratu dugularik gure lehen kantua, da pixkat elektroena eta jera bikaina ukan ginuen. Kritikak onak dira, beraz, konten gira. Maskak taldeak bere bida segituko du udauntan, Makeako bestetan hariko dira adibidez uztailaren 25.